Hau da, emakume baten buru hezurra. Bai. Eta hemen ikusten duzu kolore berde hori. Kolore berdea hau izan da belarritakoa gainean soinaz eramalako eta belarritakoa utzitako oksidoaren tintazio. Hildageo... Ez, belarritakoa bertan zuelako, hildageo, zuelako. Bai, jantzita zuelako gorpua hilberatu zutenean. Eta belarritako horrek eman dio kolore. Hau esaten zaio gaztelaniaz, kardenillo edo oksido orbana.